Arkaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Ikuslentzulea agurgarriak ongietorriak ur eta lur saio honetara. Gaurkoan Xaloa Telebista baztanera hurbildu da, hain zuzen ere Amaiurrera. Eta nun gaude? Ba, Mikel Maisterrenaren granjan. Hemen esnezko behiak ditu berak eta aipatuko digu eguneroko afera nola den. Hori dena gaurko ur eta lur saioan. Goazen, hasi behar duguta. Bueno, ba, lehen erran bezala Mikel Maisterrenarekin gaude, berak esnezko behia ditu, eta berak aipatuko digu, ba, zerretikan daukan behi izte hori, hainien robotizatua edo. Mikel, eskerrik asko. Egunon, eskerrik asko gurekin ebatiati. Ez da, usankin. Bueno, kontaik duzu pixko bat, zerretikan dituzu behiak robotizatuak, edo nolatara jo duzu robotizatzen hori gara? Pues hemen gaie da hoi, hemen bastan leku menditzu delakoz, belaiek aparte dugu guti eta dire lantzu dire. Eta orduan, nikit gukin obligatu gara, bazkauzie erosten du ia bazkauzie. Eta orduan, errentak erretu zena biletzeko, nire modu eda ahalik eta produzio altuena biletu behiko zieri. Eta orduan, hoi lortzeko, inbarda behie deitzi nahiko dezentaldiz. Eta hoi, horrengatik oedela hamar bat urte hola seginen, unian hiru aldiz deitzen. Inbarrian bi aldiz deitzi, hiru aldiz. Eta bat, produzionan ganginen goiti. Baina arazoa zen gure bizikalitatea lurperatu zela. Eta dela sujetu horretara egun zian, hiru aldiz. Iztere egunian, eta ez duzu bizikalitaterik, ez? Deuz, kalitate, deuz. Egunian hiru golpetan itunen lo, nintzetan. Manera txarren. Baina, arron txarren. Tordean, odela irurte hola, jake mugodan zagoen ere, ondarean erabaki ginen robota jartzea. Tordean, oixe, guai dugu guarra bat, deizte robot izatu duguna. Beste gauzutu beste, bazkarri metzere bai. Hor ikusi dugu, badela makina nun urbiltzen duen bazka duzia behira ez, horrekin ze lortzen dugu, urbiltzea bineo zergatik an urbiltu? Bai, urbiltu, horrekatik iten duzu, bai, aldeatetik, ikusten behizu eta entzuten behizu, asortzen du makinak asortzen erretzen du. Pi, pi, pi. Behiek badaki pi, pi, pi entzuten badu, haidela makina bazko urbiltzen. Horren gaten da, bazka jatera. Eta gero horrek beste gauzet onare badu eta arron importantea da. Behi ez ba, bazkara jatzen, egoten da inderka itzinet. Eta itzineko besoak bortxatzen dira uniz, eta maingutzen dira uniz. Eta horren, hau urbiltzerakoan behiek daukete egun guzia bazka userki, eta ordean ez dibiltzen hula tireka, eta gaina beste guztetea badu hona. Behiek egoten hori ordu betu bazki gabe, ordean pastentzea dutena, bazki urbiltzen zuten momentuen, denak aztene pelean elkarri. Ja, ni nahi du jan, nien nahi du jan, oguen, nien bitiena. Oguen kanbi, egun guztia badakite bautela urserkia bazka, pues lasai. Ja, ez dia zutitzen ero, ja, goizetan bazka botatzen dut, ez dia zutitzen ero, lez da igual. Ikusten dugu badutela kolare bat, behi bakotxa. Kontai guzu zeratik duten kolare hori eta ze kontrola dara amakezuen horrekin? Pues horrekin, bere lehen dabeizeko helburu eda ondarean, behie identifikatzea. Ja, gaten dele robotera, behiek robotak identifikatzen dugu, hau dela abaka 77-60. Eta ja, hau daitzi dela labordu, bortzordu, edo mandiot unen beste pensu, horai unen beste pensu man bardeot, dena, eta gero, apartere horrek baduen bere bentaja ere da, bai, identifikatzen du behiek zenbat iten duen esna horte unian.
Osa, behia eri balin badago, esna horztetek usten du. Osa, ni badakit, esna horztetek usten du, behia eri dagoela, ja badakit, gamaretzela behire. Hori da, produktzionik anez dago, hainbetze gauz. Eta gero indiketzen datzure, hori, nori zena du, behia susera hona ez. Bekaro, behia susera alin badago, muitzen da, nahi du zezena, o zerbez nahi du. Pues muitzen da, eta hori, horrengatik, hori, ezten dako behia susera hon, eta horren bakio, noiz inximetu orduan, ze orduan eta dena. Orduan, kolarikin kontrolatzen duzu, zenbat aldiz jandoen, susara noiz dagoen. Zenbat aldiz, edo zenbat muitu den, zenbat pauso eman dituen, dena kontrolatzen duzu. Bai, dena ondaren, bai. Eta gero, aparte ere, gaten delaik deiztera robotera, robotaka analizitzen dio, esin horrek baden grasa, proteína, baduen zelula somatika haunitz, horrekin bakio behi errepakumina baduen, no ez zuten. Ja, dena kontrolatzen duzu. Bai, eta konduktibeda ere bai, neurtzen duzu, bakio haunitz datu badi eta bakio behi, bueno, ongi dago, no ez dago. Zuk esne guzia kaikura saltzen duzu, ez da? Bai, dena. Orduan, zure produzione guzia, ara doai, eta hori kontrolpe bat edo behar du, ez? Hori dena haitzeiz kontrolatua eta ez edozin modutan do. Orduan, hori dena lortzeko, behar dute elikadura haitza itzona, hori ere zu kontrolatzen duzu? Bai, ondoren bai, karo. Nik bazka ia, kasi dena, erosterakoan, saiatzen ez erosten, bazka ahalek eta hoena. Eta gero, aparte ere, mezklatzerako orduen ere, aukeratzen dut nutrologo neustuz goena, eta gero, neon ere saiatzen ez, albezin fin bazka ematen. Dena, bazka txarrak eta silo gainetik eta behaiziz, dena aldena, porque hau zuen importantea dira. Seguro. Zei jaten du behiatek? Zei maiten diotzu bazkan? Pues, a ber, horai behiran, a ber, hainez maten luzerna, gero lasto pikete, gero raigra silo bat, karri nuenak frantzietik, baina, bueno, zen sobra hona, pero bueno. Gero pulpa remolatxa, gero... Precisamente dena porcentai bat. Bai, hanen nutrologoak erratzen dut, gauzak etxetik zeman. Gero aparte pulpa remolatxetik harto goxoa, harto forrajeroa, soja eta pentsua. Ba, pentsa, iduditzen zaigu belarra bakarra jaten dela nio, badire lego pila bat horre. Dena, hartzen dugu, beren teleskopika opala o lo que sea, eta gaten gara botaz, tratoriak badu gileko alden karro bat mezkla horia, han badu bere baskula. Horten, guak igu, bai, ni baitut orai egun tala otan nahi behi. Horten, nutrologo garen dut, mateko lau kilo pulpa remolatxa. Horten, egun tala otan nahi bider lau, zazpion kilo, bakit, zazpion kilo bota dutela. Eta gaten ez, botatzen, zazpion kilo aldiatortzen, eta hola bazka guziekin. Hola ja beti, bazka dago ja neurtuta. Eta gero, aparte... Bera tamainan, behar duen tamaino hortan. Eta aldatzen da, ikusten jo alde batin migak dituzela eta betzin behiak. Eta aldatzen da migak edo behiak edo ernari daudenak edo gaixori daudenak ze bazka mamar diozun, zen bateko kantitatea? Horai momenten ez, horai denak, eske behiek robotan deizten nahi dienak, deizten dien behiak kontu egin izan. Hoi, dena dute lote batean dute. Horten, dena dute bazka bera. Hoi, bai. Gero, hoi, bai. Robotak berak, segun zenbat esinean ematen nahi den, mateote pentsu gehiago gutiago. Hoi bai, baina dena bazka bera ideiaten. Hoi, deizteko behien artean. Baina, gero, karo, bertzeak bai. Igual, behi erdi aitzinokoak berak, erdi gabe daudenak. Amo segun fitxeo laia, sartzen du belaitik edo non dauden. Eta ja, maten jo, razio bat espeziala. Bueno, ertzen dute Gonzalez anion ikasdia. Ditu dut behien pH aldatu eta horrekin lortzen dut. Behiak eta placenta eta retenzionak ditzete gutiago. Eta migetan berdi, migen ere segun ze adin duten, baute alimentazion bat obestea. Lehenbiziko bile bat ertzen jo, bat entzete esne utxe eta pentsu espezial bat. Eta gero, han, segun nola batzen ahondituz, gaten dira lotez-lote aldatuz eta bakotxe bere alimentazioen dauk, eh? Ja, eta zenbat litro ematen txur behi batek? Guti, zenbat izaten aldera? Pues... Produzionen normal batzen zuhoratia beha, hainbertze litro, honetan ongin abila. Zenbat litro izaten aldera? Pues urtean zehar... Egunin, adibidez. Bai, egunian, orai berean, urtean zehar media izango da, berreite iru lau litro. Bero eta lau litro. Banaz bertze, bai. Bai, eta bada bat omat eratia, hau da, bano.
Bai, batu beste bai, gehiago. Bakarrik egoten die, hiletea, ontatzote hiletea, autobidea, matutea. Badi epoka batzuk, batu ertzek matutena, iruruita magoz, litroztaina. Ja. Kilo, litro gutio, pero bueno. Eta zenbat hilabete zenbaiten aldu behi batek, esnia, emakume bat bezala, erateko modun edo zenbat hilabete? En prinzipio, arrentzot. Behiek erditzen dira, eta lehenbiziko bile bat usten dugu, como errandezagun, usten dugu tranquil usten dugu. Lasai. Bai, hoi usten dugu, bueno, esnia mandezatela, baina tranquil usten dugu. Ez du atakatzen, bueno, ez du biletzen ernaltzea. Ja. Eta orden, bile batera jatzen dielaik, ja, asten gara, ja, behiretzen dugu, behi hau dago, bueno, garbi, zikin, bueno, asten gara, ja, espazu soltzen, maten, peje, zerbait maten, bueno, arratzen bat, susera normal, pues, inseminetzen dugu. Ja. Ta... Eta zenbat hilautez? Ah, bai, eta gero, hoi. Gero, bueno, ernaltzen badie behala, bueno, ernaltzen badie, zazt bile eta zola, oten je, deizten, baina behin ernaldutun duen. Ja. Eta gero, ja, aurduan aldetik, bueno, gestazionetik, zazpiletik da behatzi biztartean, egoten jantzu, egoten jade, bakantzetan bezala. Yeah. Orden ja, ez dira izten. Orden egoten jade, uden tokatzen bat zegoet, egoten jade belaien, horre bezala tokatzen bat neguen, pues, seitzote barrenean, pero bueno, beharzte lote batean. Ikusten dugu kristo instalazio duzula, ventiladorik ikusten dugu, zeratik behar dute ventiladorik. Oi, pues behien etxaiek ondienakoz delakoz beroa da. Tordan, ohartzen mazara, instalazioan guztiek daude pentsatze behiesinekoetan ondarrean, dire instalazioan argitzuek eta, oi, aizia sartela hilbezin bet. Eta gero, apartere, uden bero ondieten behitu, ondaren obligetpe gara jartzera, oi, sensor batzu jartzen dugu, iten duena neurtu ezetasun eta temperatura, eta segun ze indizia maten duen, egoten da, edo ventiladoria mantxo funtzionatzen, edo hau odoa, edo bestenaz, oi, berua aski handia helien bada, ordean ja, azten da, ure botatzen azten da. Lambro bat, ure lambro bat botatzen. Eta ditentu, behie bustitzen du. Ego, ventiladoriak idortzen du, eta busti dortu, behie freskatzen da zahate handian. Ordean, uda bastetzen da izesea, ordean. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Mikel, aipatzen duzu, arazorik haundina behi baten dako berotasuna dela. Eta horretarako ventiladorek eta daudela. Baina, erranduzura entxe betera argitasun kontua. Zerratik handainen garrantzitsua, argitasuna. Argitasuna, bueno, temperatura baino garrantzik utixo du, baina beti argitasun gehiok ematen du, oi, ematen du, bueno, alegria pixka ematen duko harra ere, eta nekazari bera ere, bai. Eta gero, apartere, karo... Musika falta zizu. Bai, ba. Eta gero, apartere, badu, instalate argitasune pixke kontrolatzeko, gero. Nola ude berrien gaten den, iduzki orduak gaten dena ondituz, eta neguen txipituz, guk joztatzen dugu, argiekin joztatzen dugu behietan berdintzu. Baitugu bera, bi fooko klase bera, batzuk diexuriak eta azteak gorriak. Yeah. Arron gauez, uzten dugu zortzi ordu hola goten dira argi gorriekin. Horiekin behieketan behiek kusten dugu, baina goten da relajatu. Ja. Ordan kontrolatzen. Hormonan konturako dozeratia bai, da? Bai, da, uste, bai, ondoren ala hartaute den pinta. Ordan behiek uste du ude horri emezela dagoela. Ordan hormonak, bueno, hormonak egoten dira bixiago eta ude horri emezela eta ratzen zuzera izio. Ja, osea, dena pentsatuta dago produzio betzeko bai. Eta ordunta esne gehiago emateko eta zenbat aldiz zuzera jatzen dire? Behie, bereta zarratzen dira, oite bat egunetik behin zarratzen dira zuzera. Erraixe da, ernari gilditzia edo kostatzen da? Ba, Frank, gehote errexoa daien aski. Leheno egon ginen, leheno ibiliara urte batzuk ibilizela behin. Zailago zela ernaltzea, baina horreia, bueno, fintxoa behin gara lanean, gu, albaiteroak, konozimentu behioa dena, eta ondarrean, horrei, haide hobetzen. Haide, bai. Eta hobetzen. Nola kontrolatzen duzu edo nola dakizu zein ze behiari zen eman edo nola bueno, jokatu? Nola, bai, hoi... Zeren eta behi guzik ez dituzu denak modu berdinen inen edo bai? Ez. Hoi, gaur egun aitzinamenda undiz badie, eta ordean, bai. Hoi,
aratxe esenekoak sortzen dien guztiek, sortzerakoan, ja, kentzen dio behar izati bet, eta igortzen du, genotipetzen du, analizitzen du, ze genoma duen. Torren ja, bakio, fidagarrantasun izu horriekin, behie, hone izango den, odez. Hori da. Torren, igual urtean bera sortzen badia, eguna atze, Nik, bueno, ebarkatu, ni bakit urtean hiltzen dizkitela berroi bet behin, entre mataeri eta hoi. Bai. Torten, badakit urtean utzi hori dituztela berroi ahatxe. Torten, hori antzin nire segitziko? Bai. Eta urtean itautena da, urtean sortzen dien ahatzetek, bai. DNA genotipo hartzen jatet, bai. Eta horrekin badakit sortu dien ahatxe zein dien onak eta zein dien txarrak. Uh-huh. Eta hoi, orden inziminitzen dut zezen esinekoakien bakar-bakarrik on hoena dienak. Eta horrela baina genetikamente baina ahondituz, bueno, hobetuz. Beti batzuzi, hobetuz. Bai, hobetuz, eta bueno, velozidea ahondio. Hori da. Lehenotikan konparatuz, bai. Orainera, zenbat litro esne, aipatu duzu, berroita, lau litro ingurun zabiltzela media, ez? Ba, horre, momentan bai. Eta leheno, orain dela hogei urtez konparatu, berroita lau litro, zaintzen erokeri bat. Bai. Ordentzen behi, koarrako goenak, momentu goenian, zituen berroita lau litro. Horain kambio duzu, media dago. Media horretan, bai, ez? Izu errunditu. Zenbat urte bizitzen da behi bat? Ni bera orain momentu unten, banaz bertze bortz urte. Hiru parto pastuxe egiten duzte banaz bertze, batek egiten du parto bat, bertzeak egiten du sei. Baina banaz bertze hiru pastuxe. Hiru pastuxe. Bai. Gero bertzea gozat, ikusten dugu denboluzian, makina dabilela bakarbitzen, ez? Eta, ba, zer egiten duzu horrekin, nola sailkatzen duzu, zer egiten duzu? Sailkatu, momentuen deus, momentuen egiten duena, bi ordutik behin makina pasten da, kakauziek entzen du. Bai. Horrekin kontseitzen da behie garbio gotea, eta horren gero, patatuzte garbixo, eta horren gaten dilek kubikulotera, benetzen leuketera, kaka gutio izaterokoan zikin gutio eramateute eta orden gutio zikintzaute eta horrekin errepegumen gutio izatute. Eta hoi, horrein egiten du momenten egiten du hoi, baina ez du deus tratatzen baino deus, baina horrein hemen aurten duten idea da hoi jartzeko separor de solidos y líquidos erten dena. Horrekin lortikotena da alde batetik purin horren aldetik Egin dut, behesikot bi aldetan, likido alde batera eta solidoa berta aldera. Eta solidoi nahiko lehorra denez, hoi solidoi botakot behien etzen lekuen. Eta horre behiek egin je, aize komodo. Kau konfort erten dena, hobetiko hau nitz. Orduan, orain arte egin zena, zen purina eta bota landatara, ez? Eta orain bar duzu hori banando. Bai. Alde batetik solidoa. Bai, orduan, nire idea hori da. Aldatetik botakot likidoa, ondarren botako dena belai-belaietan, indarra izan du berdin zurre likidorra, baina da likidoa. Osa, idorti aldoa lima, belai inundu kalte gutio. Eta gero berzta aldatetik solidoa, horre zatioet botakot behin etzen leukoetan, eta bertze zatie, pendratzen dut, trailerretan kargatu eta igorrikot kanpoara, edo, normain dut noa petera. Beti izan duzula beste zerbaiterako erabilgarria izan daitezen edo. Eta arazorik lehen errandugu berotasuna eta dela. Eta gaitz aldetikan, zein izaiten dagoela, orain gaitzarik handu... Bai, orain hori duguna, modan dagoena eta kalte... Behi, eritzen dena nahiko fastidatzen dena da, delako ulienteritasun hori. Gugu, gandurten bera hiruei hartu zuten eta bat hiltzen, bertzea hilortu zen, eta bertzea sendatu zen behar, baina bueno. Proporzioik irarri da, hiruetek, hiruak bide fastidatzea hon izan. Bai, ez. Eta horren kontra, ezan juzue, txertuk, kontrolak, deus ez dago. Ez da deus. Momentuen ez da deus, igual, elduen ude berriko ude udeko, asmatzatu zerbait ere. Ja, mire, momentuz ez dago deus. Momentu hemen zurik Europan ez. Igual badan omeite ere, baina hemen Europan ez dagoen autorizatik deus. Ja. Errandugu lehen, zuk produzitzen duzun esne guzia, dena kaikura saltzen duzula. Eta zer nola egiten da? Eurek ere kontrolatuko dute, nola dagoen esne hori, nola ate den hemendikan, edo zuek datu pasatzen dizkiozu, nola egiten da? Bueno, esnean kalitatea ez te fidatzen guertun duen, ez klaro, baina normal. Ez ez, berak egunero analizatzeute, ze grasa, proteina, ze zelulak, baduen antibiotikoik ez, horrengatik jende hon barra tranquil, kontrolatu gaude eta esinia osasuntzu da, tranquil horrengatik. Zuek hemen ahitzaiz kontrolatu duzule hori dena, eta
ongi fin lan egiten duzula, alik eta behikena. Alik eta behikena, bai, bai, bai. Eta badakizula kalitatezko produktua saltzen duzula, ez da? Bai. Bueno, zenbat behi dituz hemen, 100, 80? Orai beran egarra dizten, 100, 120, de momentu enten. Ja. Momentu enten, bai, bueno, behi haundia dauzkat, 200 buru pastuxe. Behi haundia erraten duzulika? Behi erdia dena. Ah. Uh-huh. Behi erdia dena, oide behi. Eta handik azpikoa da miga. Handik azpikoa, eta urte bat azpikoa da atxa, bueno, gugola behizten dugu. Uh-huh. Eta behi haundiak zugraten duzuza, edo behi horretan, 100, 80, zenbaten antuzo? Behi haundiak, bai. Dire denetara baitut 204 behi di horai, ja. Deizten egana momentuen, oitu bergazten erratuten, badela behi antzua daudenak, bai. De vakaziones daudenak. Bilabete horietan. Bai. Peso, oi, badie oitepiko daudena bakantza kontukoetan, eta besteak daude deizten egitea besteak. Zure helburua zein izango litzateke? Zer gustatuko litzateke zure? Eratxe, bueno, unetera nahi dut aileto. Ah, pero... pues oi, nahi idea da, oi. Horai pizte deposito daukat edekia. Bai. Ta nahi idea da hor zolaman pizte depositoi. Eta hor jarrikotut enkama fri hartzen dena. Bueno, da ongarrien ongo dira, separa horien. Nola atatzen den frakzimat idorra, hoi botako tor, eta behiek horre ongo die, hoi oite bos, ongo die, han, deizteko behietek. Yeah. Osa, da, ondaren jarriko nez, ez da getu, egunta lauten itamar, berrun behi deizten nola. Mm-hmm. Eta, ja, ne topia, ja. Zure topia izango litzate. Aste hil llegare. Eta litrotan? Litrotan ez da getu, no se, zemat, ez da getu. Zuko lehi, ikusten duzu? Litrotan zematan jo jatiko horren? Bai. Behi bakotxeko zenbat litro egunero, do, ikustea, ba, ikuste zenbat jula egunin, unetera lietu horra izo ez, hori ezin daula kontrolatu. Eta rexa, baina joan godola goiti, bai, beti bai goiti. Azte erantzera genetika bai da matxizu garrian goiti, eta ja. Alimentazioen eta denak gauta fino ega lanean denak. Baldintzatzen du pila bat, ez? Hmm? Baldintzatzen dula, kondizionatzen dula pila bat, zer ematen duzun jateko, ez? Bai, dena. Bai, eta gero da dena, instalazionak, ventiladoriak, behi atzaparrare moztea, atzaparrare komunide moztea maiz. Ja, behin atzaparra luzetzen zehote, behin nahiko haunitz. Tordean, unen beste hiletetik, oi, behin, inberda, moztu eta nivelatu. Zola, behi pixetzen du, hoekeo eta ontatzen du gehiago. Boni, ikusi dutena, nimio kuidado gehiago dituzela behin. Bai, bai. Ta geone baino gehiago gara bai. Uste unun granja bat zela, bos diateko eman, eta mi hortikan, badirela gauz haunitz eta kontrolpin kontzen diren gauz haunitz, ez da? El kau konfort ezten dena zaintzen du haunitz. Ja. Kau boi konfort da ez duena zaintzen, no? Ide, hori da alderantzizko, bai. Ez da? Izatela bai. Nahiten eta alduten bai. Moduan, ez? Jo, alare, bueno, alare mejoratu da, behiren robota jarrizkeroz, hobetu ja. Gara bai. Hobetu gara, dena hobetu gara. Bueno, Mikel, eskerrik asko haunitz, zure azalperen gatik, eta zorte hon, eta ongi joan dadila dena, bai? Vale. Bueno. Vale, mil esker, eh? Mil esker haunitz. Beno lagunak, gaurko saioa Mikelen granjatikan agurtzen dugu, zuen gustokoa izan dola edakoan, zaindu ongi izan, eta hurrengora arte. Aio! Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea.